Gaurkoan ikusi dugu Gotzone Sagardui sailburuak eta Eusko Jaurlaritzak beraiek eragindako krisia ez aitortzea erabaki dutela eta horren arabera jokatzea. Beste behin eta beste behin Osakidetzan. Sagarduik erakutsi du bere erantzunkizunei ez egiten diela. Azken urteotan bizi izan den krisi politiko eta instituzional handienean. Uste dugu ez lukeela sailburu izaten jarraitu behar. Arrokeria eta itxutasun politikoak ezin dute zein administrazioaren gobernantza eredua gidatu. Ezin da premiazko prentzaurrekorik deitu krisi politiko baten erdian, eta bertan, herritarrei adierazi bost axola, zaizkiela pertsonal sanitarioaren, profesionalaren, sindikalaren eta oposizio politiko guztiaren kritikak eta salaketak. Osakidetzan bizitzen ari garen krisiaren larritasuna areagotu, baino ez du egiten jarrera horrek. Euskal Herria Bilduk beharrezko neurri politiko guztiak hartuko ditu Osasun sailaren kudeaketa eredua reseteatzeko, Osakidetzaren prestigioa berreskuratzeko, Osakidetzaren desegitea geldiarazteko eta dagozkion erantzungizun politikoak argitzeko, baita sailburuarena berarena ere. Konponbide garaia da eta konponbide garaiek ardurak hartzea, krisiak aitortzea eta horiei irtenbideak eskaintzea esan nahi du. Justu, Osasun saila egiten ari denaren kontrakoa.